urriaren 10, bariko egorostie. Eta bueno, hemen atzoen gainune inventoak bantza emaitza emon deu. Zeuse harinarien, zeuse hasidiez eta tire, posik. Bueno, ia jarretzen duen. Egun nahiko grise, eta ez dago euri itzurarik, eta bueno, ia zenbat irauten duen. Osea, agarraldi honek, bueno, aprobetze digun. Bueno, hor txikitxu bet, ia aurkatzak ikusten ez dauen. Bueno, atzo itxitako beste batek be apurbete, zera, emon dago apurbet, eta bueno, tire, ez dagoa gauzan diritan gala, eta beste moto batzutakoak bapes. Bueno, tira. Bueno, eta bertako aretz mota baten, hartzen doazen lehenengoak aurten. Ja, hemen naturaren peajea be horren dugu, apurre janda dauelako, baina, bueno, tira, haue nahiko ondo dau eta bestie ederto baten. Oso ederrak. Bueno, orkatzen korotza dauz ondoan, baina antza horreritzako guzteu edo ez da konturatu. Igual gaztaina asko dauzelako inguruen, baliteke. Bueno, hause da gorkoa. Bueno, enalke joko. Pentanak itxia bizango zala, baina tire, enalke joko. Baina ez dau txikirik, ez dau perretziko, ez da ikusten movimenturik. Zera holako rusula nigraren bat, edo beste, edo amanitaren bat, honago galdakostarra adibidez, baina, geuz egitxi. Beste, pasaren asteburuko beste 15 litro balekos, bueno, 10 beto baina 15 bintzet, tira. Venga ondo ibili eta ia bizarra aukera dauen. Ez dien, urrengo batera arte.